Oin egize aitortu biot, lehengo domekan pozik gengo zendanok, baina bizkaitarrok apur bat sentimendu gazi gozu eukin ginen pozik emaitza oso onak izen zilako, baina gazi zezan 18. eskainu hori zeikutu ingin uleko eta azkenien eskuetatik joan zeakuleko. Azte betera geurie da, benetan da geurie eta oin bai barriro be, eskerrak emon bihutzuz, bizkaitar guzti joi, botu emon dozku zen oin, baina baite hor interventore apoderau hor kontetan zerbitzu juridikoetako ekorregon zario enok hau 18. Gure eskuetara ekarteko, miribilan esan ginen, tximeleta baten egaldizek Euskal Herrize eta mundu aldatu leikela eta uste dut 18. Hau tximeleta horren egaldize dela. Hau 18. Eserleku hau zuona guztiona izena bizena dekoz eta zuon izena bizenak diez.